kaixo metxuak, zer mozadete? Ondo etxean, Espero dugu danak oso ondo eta sasuntxo egotea. Bai, beste topaketa berriken etorri geha gaur. Bai, aurreko topaketa pixka goratuko dugu. Lehenko hastian ze goratzen deun eman genuen, norbait goratzen alda? Seguru baietz. Badakizuen nola izan azun? Bai, pekatu izan azun. Eta esaten genuen bezala, gizona, konfidantza eta hobetu egiten genion jaunari baietz. Bai. Eta gizona bazekien jainkoa jarraitu ezkeo bideo honetatik jogatzela. Baietz? Por supuesto que sí. Eta orduan zoriontxu izango geha, jaunari segitzen bade. Bai. Eta gogoratuko dugu pixkat, aingeruan zeintzu zian. Badakigu aingeruak jaunarekin zeudela. Eta danak zian onak. Bai, baina behin batek esan zuen, ni jainkoa bezalakoa esan nahi dut, gogorat indartsua eta dana maniregan izango dira. Eta orduan zein zan, aingeru hori txarra bihurtu zan, eta deaurak bihurtu zan, gezurra esaten, bai? Eta gizona orduan ze esan zuen, orduan jainkoa zerituko dugu, ez dakit. Igual abruak esaten duna jarraitu beharko dugu, eta orduan zegintzun gizona. Jainkoari bizkarra eman zion. Bai? Gogoratzen zeate baiet. Baina jainkoa zegintzun, berdin jarraitu zuen. Beha esan zuen, ni berdin jarraituko dut, eta gizona konturatuko da, eta nire gana voltatuko da berriz. Bai? Eta zegintzun orduan, Jesus bidali zuen lurrea. Gogoratzen zeate baiet, Bai? Eta orduan, gizonak bere kontzientziaren barrean jainkoaren hitzak entzun zituen. Eta orduan, badakigu zer dagoen ondo eta zer dagoen gaizki. Bai? Gogoratu duzu edana, baiet? Gaur, dakagu beste gai bat. Eta gaurko topaketa Abraham izena du. Bai? Eta itxaso kontatu digu Abraham zein den. Goratzate bensirak zer erakutsi zigun? Bensirak erakutsi zigun zertzen jainkoa, zeintzen jainkoa, nor garen gu, eta baita ere nola jarri harremanetan berarekin. Orain, Bibliaren bidez, ikusiko dugu, jainkoa bera nola jarri zen harremanetan gizonekin. Gogoratzen lehen gizon emakumeak gizaki guztiak sinisten zuten jainkoarekin. Eta behien bihotzetan argia zegoen. Baina, iritsi zen momentu bat, nun ez zuten importantzirik ematen, argi horrei, jainkoari ez zioten importantzirik ematen, orduan argi hori itzaltzen juntzen. Gizon batzuk, baina, gelditu ziren gizon batzuk, usten zutela hori etzela ona, iluntasun hori etzela ona. Orduan, jainkoak berekin harremanetan jarri ziren. Hauetako gizon bat, Abraham zen. Abraham gizon zahar bat zen eta ekialde ertainean bizi zen. Abraham bere emazte Sararekin bizi zen eta gizon oso aberatsa zen. Lurralde asko zituen eta hartaldeak. Baina gauza bat falta zitzaien, ez ziren zoriontsu. Ez zuten izan aurrik eta behiek hori nahi zuten. Eta behien bizitzan ez ziren zoriontsuak. Jakin nahi dezue zer esan zion jainkoak Abrahami? Biblia irakurriko dugu, baina lehenik prestatu egin behar dugu, badakizue nola? Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Jauna
zure lurra, zure aideak eta zure aitaren etxea. Eta zoaz nik erakutsiko dizudan lurraldera. Jainkok zer eskatzen dio Abrahami? Erresa alda. Bere emazte hartu eta beste dena ustea, herria, ohiturak guztia eta beari jarraitzea. Fidatzia. Esaten dizudana egiten baduzu zoriontsu egingo zaitut. Jainkoak dio Abrahami. Nazio handi eginen zaitut, ospetsu bihurtuko dut zure izena. Bedeinkatuko zaitut, eta bedeinkazio iturri izango zara. Zein hitz errepikatzen dio Jainkoak Abrahami? Bedeinkatzea. Zer esan nahi du bedeinkatu hitzak? Badakizue? Zerbait bedeinkatzea da, pertsona horri buruz gauza onak esatea, ona desiratzea pertsona horiei. Jainkoak dio. Zure bitartez bedeinkatuko ditut lurreko herri guztiak. Eta zer esan nahi du honek? Jainkoak Abrahamin emango dio bedeinkapenaren iturria. Ez beretzako bakarrik, behien familiantzako bakarrik, ez beste famili guztientzako eta guretzako baita ere. Jainkoa Abrahamen erantzunaren zain dago, baina ez dio presionatzen. Abraham aske da nahi duena egiteko, esan diona egiteko edo ez. Abiatu zen beraz, Abraham jaunak agindu bezala. Berekin hartu zituen bere emazte Sarai, iloba Lot. Haranenen lortutako ondasunak eta atera ziren. Abrahamek ez dio zer erantzuten Jainkoari, baina bere esanak bete, Sarai hartu, eta hartaldea, bere lur guztiak eta bere diru guztiak han utzi, eta Jainkoan esandakoa egiten du. Jaunarenkin fede handia du Abrahamek, orduan horregatik egiten du, erabaki hori hartzen du. Ze badaki, Jainkoak bere onerako egingo duela. Askotan gertatuko zaizu ezue ere bai gurasoekin, zure amatxok edo zure aitatxok edo amanak esate dizu. Goizo jumertzea ohera, biarlo gureko dezu. Igual zuri ez zaizu gustatzen, baina gero konturatzen zea zure onerako egiten dula, bai ez? Abrahamek berdina. Abrahamek egin zuen bezala aldatu nahi dezue? Jainkoaren bedeinkapena jaso nahi aldezue? Guazen otoitz egitera. Jauna, zure maitasunean sinisten dut, ahal guztiduna. Kaixo, behitu, orain bukatzeko, katekesia bukatzeko, ikusi dezue nola Abrahamek bedeinkatu egiten zituen, bere familia eta bedeinkapena dela esan dizue katekistak, ez? Jainkoak, gure gaitik esaten du ongi, eta gainera maite gaitula adierazten du bedeinkapenak. Orain jasoko dugu bedeinkapenak, nik emango du bedeinkapena, Jesusen izenean, eta nire bitartez, Jainkoak, zuek ere bedeinkatzen zituzte, nik deno bedeinkatuko ditut, katekistak eta zuek dena bedeinkatuko zituzte, eta horrela jasoko dezuen Jainkoaren maitasun hori. Eta Jainkoak agertzen dizuen, maite zaituztela, eta ongi esaten duela zuen gaitikan, eta zuen familientzate bai, etxean dauden guztientzat ere, bedeinkapen hau heldu daiteke. Jasuzten dugu bedeinkapena. Jartzen geha orain, burua gora jeitsi pixkatxo bat, Jainkoa etorriko da gure bihotzetara, eta bedeinkatzen gaitu, ematen digu esarkada bat, eta guaitik esaten du ona gerala maite gaituela. Jartzen gera, Jainkoaren presentzian, eta jasotzen dugu bedeinkapena. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela, jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Agur, ikusi arte, hurrengo arte, ondo izan.
eta Abrahamen historiari amaiera borobi bat emateko, danoi gustatzen zegoen abesti bat abestuko dugu, bai? Danok abestuko zu etxean, Mendikan entzuten da dana, Venga! 1, 2, eta 3! Bere kantua da, zeru goienetan, jaunaren izenean, datorrena. Osana, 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 Aste hontako eskulanak prestatuko ditugu orain, bai? Badakizute zer behar denen Ameriketara edo Australiara joateko? Gurasua gaukitza dute pasaporte bat, bai? Orduan, Jainkoarekin ibiltzeko ere egin behar dugu pasaporte bat. Eta horretarako banandu ditugu ume guztiei pasaportea, Jainkoarekin ibiltzeko. Eta egin behar dezutena da, izena jarri, abizena, eta gero hemen bete behar dezute, usten duduena, esango diala, igual anaiarekin edo arrebarekin borrokan egiten badugu, hori idatzi behar dugu. Gauza txarrak egiten ditugunak, hemen idatzi behar ditugu. Eta gauza honak nahi ditugunak egin, edo egiten ditugunak, hurrengo laukian, bai? Bueno, hurrengo astera arte, agur!